Bueno, honek 2 hilabeteko edauko, baina mekauen. 100 euro 2 hilabetetan, askotxo da. Honek, 30 euro, kontsumo txikixia daukie, potentzian dago hemen zer mejoragoa, seguro. Honek aldiz, jo. Hemen bai dagoela zaile, mejoreti. Dana berriztagarrixe, 2,3. Argindarran fakturi ez dakit. Sentitzen dut, ez dakit. Eta idearik ez dakit zer potentzia daukagun, ez dakit. Zenbat izango zen. Justu ebiotena, bestela horrek asko igoten da fakturia. Potentzia jetxi eta eukinliken eragine klima aldaketan ez naz oso kostiente. Baina, bai, ondo golitzak ebiratzi, bai. Nik uste dut jendiek klima aldaketi ez dutzela bildurrik, eta ez dutzela jende gehienak ez dauela ardura sartzen, geure eskube badauela, hau geraketi, ez gobernuen esku bakarrik, ez enpresa handixen esku bakarrik. Norbere eskube asko da bitxiko. Klima aldaketiei buruz asko entzun dugu eta oindala urte batzuk erabaki egon etxe honetan gauzak egiten hastia, gutxio kontsumitzeko batez be. Hasiera baten elektrizitatearekin, baina gero gertuko kontsumi duten eta alik eta gauza gutxien erosten, baina batez be kontsumo gutxi inbio guelako. Orduan, elektrizitatea zazitxe, indala 8 bat urte edo, 9 bat urte, Foru Aldundiak ipini zauen programa bat martxan argitu izenekua, eta horrek, argitasun apun bat emuzkun, etxeko elektrizitatearen kontsumoei buruz. Eta horrekin ikusi gauen, el frigorifikue geukala asko kontsumitzen zauena, etxeko argixek ledara jarritxa, lehenko jarri gauen bajo konsumokuek, baina gero bajo konsumokuek baino hobiek ledekuek zirenak ikusi gauenien, ledekuek jarri gituen, da horrekin elektrizitatearen fakturia desente bajau gauen. Aldi berien Goienerren barrik jakin nauen, eta Goienerren apunta hoitzen, eta Goienerren apuntetarakoen, bazkide eta bezero iterakuen, etxeko potentzian berrikusketa bat ingauen. Eta horren atzetik etorri zen, ja azkenengo pasuen gauen atxin izen zen, plaka fotovoltaiko batzuk jarri gituen, geuk kontsumitzen dugun hauen parte bat, behintzet, eguzkixan bitxartez, geuk sortzeko. Orduen, teiatuen bizilagunen permisua lortu gauen, eta jarri gituen 3 plaka fotovoltaikuek 250 batiokuek, eta 750 batiokin, batez behudan, baina neguen behapur bat, elektrizitatea sortzen dugu, etxieko bierrak asetzeko parte baten behintzet. Eta etxien kontsumitzen ez dugu nien, leike sarera bota, edo sarera bota aurretik apur bat erabili. Eta ingauena izen zen, sobratako elektrizitateaz ure berotu. Eta termo bat jarri gauen, 150 litrokue, eta termo horrek ikin dagoena da kalderara ur beru eruen. Eta horlan, kalderan ur berua, etxien ur berua eskatzen dut zagoenien kalderiai, kalderak ur berua jasoten dau, termotik, eta gutxio berotu birra dauko, beraz gaz gutxio gastatzen dau. Beste gauza bat, interesgarri klima aldaketan inguruen, da etxiek beroketako, edo etxiek hainbeste ez beroketako inleizken gauzak. Eta HN-ak, honek elektrodomestikoan klustera uste deitzen dela, arrazaten dagoen talde bada, eta azkenengo urtietan birgaitzen izeneko proiektu bat jarri dagoen martxan, eta birgaitzen proiektu horren bitartez, tabiketan bor daukien etxietan, tabiketan bor da etxeko paretan eta kaleko paretan artien aire kapa bat eukitxie, 2 ladrillo kapa, 2 ladrillo geruza eta tartien aire kapa bat daukien etxietan, aire eukibiherrien hor isolatzaile bat sartzie. Eta birgaitzen proiektu horrek bultatzen dagoena da, pertsona talde bat elkartu, gutxienez 18, eta 18 lagun elkartu ezkero euren etxietan obra hori txeko prest dauzenak, jon lehioakekin eta diru laguntzen bitartez, prezio berezi bat lortzen da, 1.200 euro gaztau biherrien, 900 euro gaztauta,
etxeko isolamentua asko mejoretan da, eta horrek, sortzen dagoena da, gero etxi beroketako, edo ez hainbeste beroketako udan, baliabide polit bat. Eta beste gauza bat uste jorratu birreko dela, alik eta geixen bertan sortu elektrizidadi bebai. Oinatiko urjauzizek gauza oso politia die, eta guk gure plaka fotovoltaiko jarri ditugu, baina beste ekimen batzuk be interesgarriak egon die. Mondragon Assemblyk jarri dau bere teiatuen plaka solar mordo bat. Eta Txabaltan, Eskoitzan, Arrasaten teiatu mordo bat da ze gora begire, edo gora begire, eta hor plaka solarra jartie oso interesgarriak da. Bertan sortzeko bidien askoz begutxiu galtzen da, ze ez dakit nundi datorren elektrizidadie bidien asko galdu iten da, euneko 10-20 bidien galdu iten da. Eta bertan sortzen bozu, bidien motzago izen da, askoz begutxiu galtzen da. Eta holako ekimenak norbanakuen eta komunidadien bitartez edo enpresen bitartez edo goienerren laguntzakin edo goienerrenekin bazkide egin da sorkuntzako proiektuetan sartzie, nik uste hor badagoela bide polit eta luze bat, asko emun lehikena. Bai. Plastiko buruen taldia sortu gauenien pentsagoan betxu. Badator zero geueizt edo azte berezi hori, baina geu sortu bigare azte hontarako eta etorkizunerako bebai. Orduen, geraketako sortu garen talde bada, uste duelako gauzak enitzen fanbigarela kontzintziak pizteko. Ze azte bete baten, hile bete baten kontzintziak ez ditugu piztuko. Klima aldaketak bertiente mordo bat daukolako. Energia, plastikua, garrailua, gauza asko dau itxeko. Eta, plastikuen gainien, elkartu gare, hori lantzeko. Ze, egiz esan, bierdana baino bastante plastiko gehiago erabiltzen dugu, eta bierdana bastante txarrau kudeatzen dugu plastiko horren bidia. Erabili hostien zepaztan dan, lurrera botaten dugu, edo sakarrera botaten dugu, bierdan sakarrera botaten dugu, ez dugu botaten bierdan sakarrera, gero segertatzen den bierdan lekuro botaten dugu nien be ez dauku hain garbi, eta hor badau asko lantzeko, eta batez be, saiatu bigare kontsumitzen, ahalik eta plastiko gutxien daukien gauzak, ze plastiko geixegi dau erosten duen gauzetan. Eta badauz alternatibak, eta kontzintzia piztien dien, gero eta alternatiba gehiago sortuko die, plastiko barik ezingo bizi, baina plastiko askoz begutxio kontsumitzen bai. Garranelin erostie da, norbere poltzak erutie da, eta bi aukera baldin badauz bate plastiko mordo badaukona eta bestiek ez daukona edo gutxio daukona, betxu igual garestixegoa da, prioridadie jarri, eta plastiko gutxia edo plastikorik ez daukon gauza kontsumitu bitugu, ze aztokeixa bada kontsumituen duguena. Ja, Txinak bezan dago ez dauela jaso bier plastiko gehiago, eta Txinara bialtzen zen milioika tonelada, eta hori ja Txinak esan dago ez, orduen beste herrialde batzuk hasi hori jasoten, baina beste herrialdiek ez die kapaz hori dana konsumituteko berziklatzeko edo gordeteko edo, orduen ezin joan beste plastiko erabili. Asko itxasuen akabetan dago, eta horrek ezin joan jarraitzu. Ze bertakue konsumiteko gogue hor ikusten dut, hor kontzintzia nahiko landute dagoela uste dut, ez bakarrik erin da jain, kiloka, eroskik begero eta gauza gehiago eskaintzen dau gertukuek, ikurriña mordo bat ikusten die leku mordo baten eroski barruen, baina gehiago gultatu bida. Faten zara lenteja batzuk erosten edo garbantzo batzuk erosten, eta espazara fijetan, Kanadaz gu erosten duzu. Edo, kakauete batzuk erosten, eta espazara fijetan, igual erosten duzu estatu batutakoek, edo intxaurrak, samurrena estatu batutak erostie da. Ez pasara fijetan. Uste duzu, hau eroskik ekarriko da, ez, a ber, oinarte, ez da hortan kontzientziare duki, merkienera fanda, txukunenera fanda, eta urrutitik etorten die gauzak, oso urrutitik. Generalien, baiara hontan, zorionez, nahikue diru dau, gauza guzti horrek sobradamente ordaintzeko, orduan, kontzientzia hor lantzie zaile da. Baina, inbierra dagoen gauza bada, ezpo bitzen benetan mundua bastante aldrebestu bida, zorionez edo zoritxarrez batez be aldrebestu bida herrialde pobrienetan, eurak sufriru bida hori geixen,
geu paino gehiago, eta geu oin baino jende gehiago etorten hasiko da klimak ez dotzilako itxiko euren herrialdetan ondo bizitzen. Orduen, inbierro dagoen zerbait da, baina zela konbentziru jendia ikera, barita magikia nik ez daukot, baina nik uste dut energia garestitzen faten da nenien eta lege aldaketak faten dien nenien, norbanako epe kontzientzia hartuko dabila eta gauzak itxen fango dila, baina momentu honetan nik ez dut ikusten kontzientzia larri, zoritxarrez. Eta bukatzeko faktura elektrikoei buruzko oinarrizko gomendixo batzuk. Mendauko 3 faktura elektriko desberdin, eta lehenengoan ikusten dugu 4,4 potentzia, 4,4 kilobatioko potentzia daukila kontratauta, eta segurazki gehiagizko potentzia da. Etxe baten indukzinua edo vitrozeramika sukalde elektriko eukite 3,3kin, 3,4kin normalin nahiku izaten data. Beste faktura badauko hemen, honetan 3,45 kilobatioko potentzia dauki kontratauta, eta hemen sukaldi elektriko baldin badaukie, baliteke potentzia egokiz izatea. Baina ez baldin balitz, horbe potentzia jesteko gomendixo egingo geuke. Eta gero hemen dauko goienerreko faktura bat, eta hemen potentzia 2,3 da. Etxe honetan gazesko sukaldi dauko, eta horreatik 2,3ko potentziakin ondo gabiz. Goienerrak eskaintzen dauena 100% berriztagarrixe da, bestiek berriztagarrixena espaldin badagintzet, normalien 100% berriztagarri ez dago eskaintzen, eta hori plus bada, klima aldaketari aurre egiteko. Hori, potentzia jaitsi eta ahalik eta arduratsuena izan etxeko kontsumoetan.